Atzelari hauek, Josean, ez ditek elkarra utxiko, ez ditek partidarik utxiko, baina eutxi bai. Eutxi bai, eta lan hona bai. Aurreko honetan esan dugu txandoenak, nik uste pelotan ondo dula. Pelotan ondo indik, golfe falto sumatu zaio, golpe falta hundi sumatu zaio, pelotan minik etzikiokin. Baina beha pelotan jokatu ondo indik, lan hona indik. Eta Fernando Goñik nik uste lan oso nahi gaula, lehen hasieran izan dit. Abel Barriola esen lasai gehituko zala, jakin da. Ordezko bikainala Fernando Goñi eta lan hona ingo dik. Ni konfiantza osoa zetekea berekin. Gonzalezek ezkerkada gehiegi zabaleratu du, oso behetik joa izan baita. Eta ordezkoak lehenbiziko jardunalditik hasi ziren lanean. Eta hirugarren jardunaldi honetan ordezkoen ordezkoak ere bai. Patxi Ugik bete du orain arteko bi jardunaldietan Juan Martínez de Irujoren utsunea. Eta hirugarren jardunaldi honetan Patxik ere ezin izango du jokatu. Kapellanek beteko du utsune hori. Zeharrak ez du jokatuko. Eta Mendizabal bigarrena jarri dutute, Josean. Otxando eta Mendizabal lehena jarri ditiztek. Pinari Ganoren aurretik. Oiarrentzat aukera ederra du, baina pixka bat harritu gehituena. Bai, ni pixka bat harritu naziok, Peña hola aurretitzeola pentsatzen inik, oierren aurretitzeola, baina enpresan zera dituk, erabakik eta enpresak ikusten dik askotan zein da bilen ondo, zein da bilen gaizki, zenen mertziun aukera. Eta oierreri eman ziek eta zerbait jati eman zieken, pentsatzen dik. Ea nola erantzuten duen Añor Gatarrak. Gorrien pilota kantxan, lan egin beharrekoa daukau, Hau muitza gehiago kostatzek. Atzelariak lanean. Lehenbiziko piloteoa. González urrundik. Eta Xierrek txokoan minako egin izan du. Hor oinak ez ditu behar bezala. Tinkatu, asentatu. Aurrilariek pilota bana galdu dute. Hortutzetik urruti xamargeatu zaio. Hirugarren kintzea jokoan. Goñi hirugarrena. Otxandorena. Asier. Indartsu atzetu. Moztu Asierrek. Jaso Gonzalezek.
pelotaka donalde ikeragarri, hor bi aurrelaritatik atzelarita. Peloteoan ez ditu nagusitzen inor, da hor bostetik bostea, 6-6 hortzebitzen bi atzelarik, eta alkarrezin hausi, eta aurrelari pelotaken duiteziek, eta hortxe, oantxe izango dira aukera, iriste balin bada, ez. Aztertu egin zaio Fernando Goñiri, ez izan du pilota hori jaso. 2-1. Asier. Rotamano sartu da González. Zogora Asierrek. Hor beste zehabaz, brillu bat. Horrela izartu barrazokea. Bai, atzelariek lana, borondatea jarriko dute, eta hauek eguna gargitu bitarte segi dezakete. Baina hautsi aurrelariek hautsi behar dute. Dala otxandoen edutzatak, hasi erontan geixo maten hasiotean. Aurreko unetan baina. Moleaz, Sebastian, eutsi otxando. Amar pilotaka da besterik ez, hori 10garrena. Olaizolak 16. Presaka ez dikibili behar, Fernando Goñi hortzeko, eta ikizan dena ez aspertuko. Aukera unen pixka atea eta botea eta gehiago laundu hor bostetik eta azte balima boleaz da presaka. Olaizola, ongi Sebastian. Asierren ezker gantxoa, txapapera joan da. Goizutarra galdu duen 2. pilota. Etxani zaholkuak ematen, Sebastiani. Laukardien pumpa atera du azkaindarrak. Eta otxondorenak eutsi beharrekoari ez dio eutsi. Bai. González erasoan, azkar bolea zindartxu, Otxondo eskatu eta atzera. Olaizola.
Eta Goñik ezin izan du eramatekoa zen. Ba, ezin pelota eta Fernando Goñi golako pelota galtzona harritu eta gehiago gelditzea etxe pelota kada una izan dut, baina hemen behatzi kuadron. Baina eskuiz jarriek eta nik uste hor pelota oso nazala. Lekuz justu xemar behar bada. Gorputze libratzea pixka bat ostazaiot. Atera du Asierrek, luzegia. Eman dio zila galanta. Gurutzatu da bigarren sakea, eutsi Goñik. Baina ondo mondatu dut. Hor. Sebastian, boleak zibitzea baino hobea da, hor. Aldi meinateatzea, botea. Bolea zurrututi esaten nik, Goñi. Sotagano huts eta tanto. Horri ez dago tankera ematerik. Hemen duzue ikusleen artean Angel Garitano Ondarru, futbol entrenatzailea. Eta hori ez, lautik pasa eginda eta tanto. 5-3, azpitik atera du, hain azpitik atera eta beste hainbat pilotariren sakea elitzateke. Laura iritsiko baina Asierrek indar handia du eta ez dauka asko harrotu beharrik lautik pasatzeko. 5-3. Lehenbiziko aldiz, Gitanturen aldea. Goñik sake gaizto eraman du oraingoan. Eta Asierrek ederki ireki. 6-3. 128 pilotaka da. 14 minutu ez, oraindik. Partidak 8 minutu jokoak. Eztu asmatu Asierrek txokora, Gonzalezek bikain eta tanto. Batak ez du asmatu, besteak edarki probestu. 4-6. Hemen txokotik txokora edarki, Edarki, bai. Jo oso lekuz kanpoa zegoan da hor galera zizio bainetza eta girutzen iristezarik otxandorena. Goñi izan du parean. Osan aipatu diagu, Mendizabal bigarrena Peñaren lekuan sartu izanak pixka bat harritu gaituela. Enpresak zakik esan duan moduan pilotarien berri beste inor baino beto. Aspen berriz barri izan duk jokatu ez duen lehenbiziko atzelaria. Erabaki egokia zuzena iruditu altzaik enpresarena, Goñi hirugarrena jartzea edo Eulate, Zubieta
Ez, nahi aukera ona, erabaki ona irutu zatak, Eulate kontu neuki harrik atzenaldi honetan, aspaldiko den botan ez da bilela ondo, behoku egiten ez talai. Fernando Goñi igual puntxu nezak egon, baina hau atzeneko partidutan elan hona itxera, pelota serioa, gora bera gutxikoa. Honek merezi zintxe apeleketan eta titularre sartzea, baina lau aukera zerean eta enpresak baten alde o besten alde inberra zeukean, atzen ez sartu, baina nik uste oain montan aukera hona indula. Eta zubietare oain di, Fernando Goñik eta baino brillu gehioko pelotariek, baino harik oain di apelketako partiduk eta jokatzeko honek beste zehabazok, sendotasun bat. Eta ondo iritzatak. Txokora Gonzalezek eta tanto bigarnean eramango Asierrek garbi ikusi dugun moduan. 5-6. Asierrek ez du protestarik egin. Etzen jokaldi erraza hori, Garbi izan dut, bai, biharrengo zean. Hor bebetik erki irten zaio, baina hor ikusten da bigarnean izan dela. Eta zuzanean ere alaxi iruditu zaigu. Atera du Azkaindarrak, larri eraman otxandok, txokotik txokta berri Sebastianek, jaso Asierrek. Zubiriarrak eta orain ongi gozatu eta bederatzira. Leku txarrea Gonpalaster oso minodatu da Asier. Oztu Sebastianek eskuinez eta tantoko erantekoa. Bizi jodu, eskuinez izateko bizi jodu, baina ere eramateko pilota zen hori. Bolea zerantzuten dio Asierrek, oso indartsu, baina txapara. Oso indartsu bai, baina txapara. 7-6, Gonzalez eta Goñi aurretik. Gonzalezen bisake geratu dira, erantzunik gabe. Behar bezalako erantzunik gabe. Atera du Azkaindarrak. Luzea ez da pasarik. Txokoan dotore. Errez bukatzen nahi dut, Sebastian aukera dut. Eginak dagoeneko baditu 5. Bi sakez izan ditu, baina alare. Sakez bi, dejadaz bat, tairez bi. Eta orain etena dia. Etenaldia eskatu dute gorriek. Bai, Roberto Garziarinok etenaldia nahi zuen. Epaileak esan dio, baina sakez ez da sakez izan. Horri bili dira duda, baina ez da sakez egine izan, tanto laburra izan da, baina 3 pilotaka da izan dira hor. Gonzalezek txokoan ongi utzita egin duena. Lehenbiziko etenaldia eskatu du segartzeko bikotearen aholku emaileak Roberto Garziarinok. Une honetan Gonzalez eta Goñi 3. Aurretik dira 8-6. Dinak aurretik Sebastian Gonzalez.
Azpitik abia da hartu, auterdian jagia eragin, erdi-erdiko sakea. Arazorik ez Otxandorenak. Antxoa motzean. Ondo moldatuek, pelota arriskutsu, baina... Horrain behetik eskuinez, hori moldatu da. Otxando. Orain ere okerra errepikapenean ikusiko dugu, baina oker nagusia nire ustez oinak behar bezala asentatu gabe jo duela. Aukera aparta zuen, zer nahi egiteko ere, orain ikusiko dugu. Pelota gada ikeragarri, etzin espero untziko zionik, behan duan txinibilie, baina ze pelota eramaten duen, oso zaile, eta gero hemen erritraba egiten dik. Bederatzi eta 6. Azken 6 kintzeak urdinentzat. Atera Sebastianek, olea zerantzen. Asierrek. Beharra zela jo atzera Asierrek. Eman egin dionek jaso Goñiak. Ola izola. Kanto izan da. Suertez egin duen bigarrena. Asierrek eginak lauditu. Bat sakez. Bestea moztuta. Eta bi suertez. Hor Ezker Orman sartzerako jotzen saiatu da. Ezker Orman bertan zeina pilota hori atzmuturrekin nola bai jo. Eta suerte handiz irten zaio txapa gainera. Eraman Goñik. Atzera Asierra indartso. Pelota jastintzen egidek, Eta errezta, hau etzekin nola izan da. Hau nahitako izan dut. Esan haini kontraioi erreztasunek ematen bai. Oain arte. Baina ematen bai pelotai, ikusten dut. Hiru pilotaka da jo ditu eta hau... Bai, hemen ikusten dut ondo, garbi. Ederra izan da, oso ederra. Sake indartsua, bigarren pilotaka da sakearen antzekoa, eta gero jokaldi bikaina. Otxandorena. González. Seitik. Labur geratu zaio. Kanpoan izan da. Bederatzina partida berdintzea lortu dute. Asierrek eta Iñakik.
Aidek. Gaur gehiago gustatzen, Aidek, pelotan ondo Aidek, Otxandorena gaur. Aurko uneta baino gehiago gustatzen aizatak. Olaizola. Ongi Sebastian. Azertuz Sebastian Botez Indartxo batzera Berriz ere bai, zartakoa Bila doa orain Doktor Zoragarria jokatu du Aurreti hor lautardia bosteatea Bi pelotaka da honak ikeragarri, Gio aurreak ikusi, aukera ona izango zulala korrikakun, ondo jarri eta txokon engainatu eta oso ondo utzidik. Kanto zoragarria izan da. Nola jutnat, korrika, nola bilatun pelota, doktore. 10 eta 9, Gonzalezek egin duen 6. Aurrera zulo hundik iriki. Nik esaten niona, hor boleaz bosteti haitu baino hobea, kaldi meinatea, aukera dunen bostea eta olako garrote aukita. Bigarren boleaz, bigarren sake galtzeula. Aurreko atxapara joan zaio, berriz ia eskuan bertan geratu zaio, 11 eta 9, 200 eta 40 pilota lan erdietan, 29 minutu partidak, 14 erdi jokoak. Eta Xierrik lehen esan detena, ikusten de joku baukela, pelota ateatzen zailo eskutik, eta baino erreztasun handik ematen kontrario dik. Olaizola lehena. Eskunika da. Beste bat. Ezkerrez orain. Goñi eskatu eta eutsi. Gonzalez ezen bol. Indartsua. Gaizkiloa, Orbitoa, Igerri Gonzalezek, ederki gozu, Keinu, atzera Goñik. Arazorik gabe erantzun dio. Hor botea, atea. Gonzalez da lagundu, boleak aurrutit iguli beharren. Hasierren gantxoa. Ongi Otxandorena. Goñiri bizkarra erakusten. Ongi Asier. Beharki eskubiz, nu jarri hunda nola. Oso ongi. Otxandorenak eraman ordea pilota zaila askoa. Gonzalezek berriz ere atzera, Otxando boleaz ezin. Eman egin dio horre Sebastianek. Aurrelariak biak dira ala handiko pilotariak. Eta Sebastian gainera azken partida hauetan lehengoan ere esate baterako Aimarren kontrako hartan jarri egin zen primeran. Askotan ikusi ohi dugu pilotaren botea behar bezala neurtu ezinik, gorputzera sartzen zaiola, beti gainkarga pixka batekin eta lehengoan jarri egin zen oso ongi. Orain honetan ere bai, hau jartzen denean, jartzen asmatzen duenean, pilotaren pumpa behar bezala neurtzen duenean,
hainbesteko indarra dauka. Eta oso zentratuta ikusten dut González. Bere lekuan eta ematen eta gero bukatu ere, bai. Eta inspirauta gaia bukatzeko garaien, Eta ondo itxen aidek, bai, lana ondo jo. Gauzek ondo itxen aidek. Hiru tanturen aldea. Gorriek ere izan dute, 6 eta 3, gero Urdinek 9 eta 6. 9 orain 12 eta 9. Lidertza dago jokoan. Behin-behineko lidertza izango da. Baina gaur irabazten duen bikotea 3 punturekin sailkapen buru jarriko da. Eta orain Gonzálezek egin duen tanto hau ere laburra bezain ikuskarria. Sakea atera, Otxandorena geraman baina kendu ezin, eta gero aurrera joan, eta ezkutatu ikustazue. Bate terdiraino joan eta handik ezkutatu egin du, tximista bezala. Tximista bezala, Eta bederatzi eginak eta bakarra galdua, Gonzálezek. Asier, Sotamano. Erki Otxandorena, pilota gada bikaina. Bederatzian baztertu. Asier. Ongi González. Botez ere oso ongi defentsan. Aztertuz, ongi. González. Sokoan moztu. Eraman Asier, primeran. Asierren zartada bikaina. Oso handi, Fernando. Erakusten du Fernando. Sendotasuna, ofizioa. Eutsi, ibili, eskatu. Oi. Aldime lagunduz. Otxandorena. Sotamanoa, Gonzálezek beste ritmoa jartzen dute aurrelariek, González. Erki. Goñi. Erki osatu. Tanto erra jokatzen ari dira. Molea barrura Erki, Asierrek ezin. Erra ere, Tanto erra jokatzen ari ditu. Eta Sebastian dribu ikeragarrekin jokatzen ari. Oso ondo gainera, Eta zuzen eta egoki. Eta gero aldimen lagunei hor bostaldeatea lagundu, ritmoz aldatu gaina bea golpe gehiago zeuek eta askoz mini gehiago itxeindik bi aurrelarik, Eta gero oso ondo bukatu duz, Eginak 10 baditu dagoeneko eta bakarra galdu du Sebastian Gonzálezek. 14 eta 9. Okerra handiagoa izan dadin baino lehen. Etenaldia eskatu dute Gorriek, oraingoan Gartziarinoren deiaren zain egon gabe Asier berra aurretik González eta Goñi hirugarrena. Azkaindarra ari da nabarmentzen orain arte. Asko izugarri jokatzen.
Atera du, sakea da, eraman ordea Otxandorenak. Sebastian engantzua, Asierrek eraman, eskuinez González, moztu Otxandok, Goñik eutsi. Berandu utzi dio Gonzálezek, baina Fernando Petzi preste egoten da. Gantxo luzea, eutsi Asierrek. Ezker sokamanoa, Asierrek bolea zeraman, ongi gainera. Atzera Goñik, ez da baizki. Pelota zaila atarik. Oso zaila, González. Ongi jartzen eta ematen. Eman oaine, Txokora, Asierrek eraman, aietzen erraza, Goñik jetxi. Eta Ezin Otxandok. abintzen aditu guain, 15 eta 9. 6 tanturen aldea zuloa handitzen. Azken 6 kintzeak jarraian egin dituzte urdinek. Eta bikaute ederra osatzen ari dira. Luzegia. Bigarrena du Sebastianek. Erdikoa. Eta Otxandorenaren arrapostua oso eskasa. Amasei eta 9. Olaizolak barra egin du Sakez, Gonzálezek laugarrena du. Eta denak ere eramatekoak. Gauzak zail xamar jarri zaizkie Asier eta Otxandori, baina lehengoan zailago zituzten. 17 eta 9. Gonzálezen erakustaldia aparta da, Eta bikote ederra osatzen ari direla esan dut. Ez dago zalantzarik, Fernando Goñi oso ongi laguntzen ari delako, baina hemen sailetik apartekoa gaur Sebastian González da. Bea gauzidi partidu, errez bukatu behintzat, eta dena indik ondo, bai mane, bai, baino. Baina zen boleoia, inspirat da. Partidari galdugabeko bikoteak dira biak ere. Gaur bieketakoren bat lidertzan jarriko da, eta oraingoz dena alde dutenak González eta Goñi dira bikoiztu egin dituzte une honetan, eta azken 9 jarraian daramatzate Gonzálezek eta Goñik. Azkenengo honek Eskerpa eta koskada jode. Ezker horman zerbait koskare maio, ezker hormari ikaragarri heldu dio behintzat, eta Otxando gorputza libratzeko modurik gabe geratu da.
Gantxo ikuskarria haue. Jokin Etxaniz botileroak ozatzen ari da Sebastian egin. Txaloa jo eta txaloa jo. Erakustaldi handia Sebastianena. 14 eginak, sakez 5, dejadaz bat, aire 7 atzean egindako bat ere bai. Etenaldi eskatu dute. Gorriek gauzak benetan zail jarri zaizkie. Ezinezkorik ez dago hemen. Azken igande hauetan Ibarra joan direnek, edo Ibartik eskaini izkizu egun pilota partidak telebistaz ikusi dituzuenok, ongi dakizue. Zergatik diodana. Sekulako irauntzak izan dira, buelta harrigarriak, 2 igandez jarraian. Eta horregatik diot, hemen ez da itekeela partida amaitutzat eman oraindik, baina ezin pentsa dezakegu aldiero gertatuko direnik ere. Halako bati buelta ematea, beti da zaila, oso zaila, gertatu egiten dira, eta azken bolada honetan maiz gertatu dira, baina gauzak oso zail jarri zaizkie Olaizola lehena eta Otxandorenari. 9tik 19 ies egin diete Gonzalezek eta Goñi hirugarrenak. Hirugarren puntuaren jabe egingo lirateke Urdinak. Gogoratu bikote titularra Gonzalez eta Barriolak osatzen dutela. Eta hirugarren puntuaren jabe egingo lirateke, horrek esan nahi du, final aurrekoetarako lanak oso aurreratuak izango lituzketela. Ez eginak inola ere, baina oso aurreratuak bai. 8 puntu lor daitezke gehienez, eta lehen biziko 3 partidetan 3 lortzea urratsa handia ematea da. Atera du Gonzalezek, Otxandoak eraman, bolea barrura, handa Iñaki. Jaso Goñi. Asier erasoan. Aspaldian tantorik egin gabe dabil Goizuetarra. Jaso Goñi, Olaizola bila, Otxandori utzi dio eta honi baztertu egin zaio. Sebastian. Zulo hundik irikitzezkiek, Sebastianek, bote asko maten aide. Olea barrura, ongi Asier defentsan. Ez du behar bezala gurutzatu, txokora Sebastianek zoragarria benetan. Ezkerrez jarri da, eta hor ezkerrez jotako pilota efekto biurriarekin joaten da, erori eginda eta Asierrek eraman baldimadu ere, lehen bizikoan eramaterik ez du izan. Eta Sebastianek txunditurik nauka. Goi mailako eskola erakusten ari da gaur Azkaindarra. Goi mailakoa. Kaskateko handi hartu du. Goizutako aurrelari indartsuak. 29. Eta hausak ez hauen motzantza gelditu zaio. 21. Lehenbiziko partida oso luzea izan da, baina bigarren hau espero genuena baino arinago doa. Batez ere, 9 zijoa zenean, espero genezakeena baino askoz ere azkarrago doa. Azken tantoaren faltan Gonzalez eta Goñi hirugarrena. Amabi tanto segidan. Amabi tanto hilaran.
Eta Asierrek eta Beloki gozatzen duten bikotearen berriz, gauzak jardunaldi batetik bestera, desente aldatzen dira, 2 punturekin geratzen dira, galdutako partidan tanto gutxirekin dira oraingoz, eta irabaztako bat 21 irabazi daute. Luzegia izan da sake hau. Gonzalezen azken sakea izan da, eraman Otxandorenak. Atzera Olaizolak. Asier. Emanez. Jaso Gonzalezek. Otxandorenaen eskuinkada ederra. Goñik. Eraman. Atzera Iñaki. Bilado Asier, gantxoa, osona. Osona, indarra handirik ez, baina asko gurutzatu du. 10-21 bat. Ikaragarri kosta zaie 10 hau egitea. Pilotara beharri atera du Asierrek, orain arte erabili gabea izango da segurazki. Sakeari etekina ateratzen saiatuko dela pentsatzen dut. Pilota bikaina dirudi. Angel Garitan Barro futbol entrenatzailea eta Jose Angel Esnal Mane ere hementxe da. Asier Olaizola. Ez da pasarik. Eraman Fernando. Bote handi xamarra egin dio, baina ongi moztu, Jaso Gonzalezek. Gantxo barruan, ezinera. Ontzat eman du bintzat. Ontzat eman dute, 11 eta 21 bat. Guai ondo muitu ez Sebastian. Zogo pelotoi ondo eramandik eta hor Zabalea ere. Ondo gurutzatu dik, Asierrek, larri izan de, baina ontzat eman ziek. Hemen ikustek, a ber, hemen etzeket ze izan da, botear ez dik nahi naturalain. Gauzak gero bat akitzeko moduko errepikapenik ezko izan. Olaizolaren sakea luzegia. Tanton balioaren berri badute. Eta hemen errepikapena arrasto ez aldu jo horrek. Goiti indi pelota behintzat. Almaten du, hor arrastoren gainean egiten duela dirudi. Barruko ertzaren gainean. Hori da nire susmoa. Goñi larri iraman du. Asierrek txokora, Fernando eskatu eta atzeratu. Otxando.
Pilota erra duk, Josean? Bai, hau brillu gehixokoak eta frontoi ontak gaine ametitzen una baita frontoi hau. Errementako frontoiak eta honek pelota gehixo zehatzeik. Eta honekin atzelarik gehixo mugitzei eta graziko pelotaek. Seira López orain erabat gozatu gabe Eutsi bainik Molea Zasier Eskuin izan primera, Sebastián. Hau mozgan ditu eta. Ia botik egin. Amabigarrena. Asier Olaizola eta Iñaki Otxandoren arentzat. Binakako txapelketa nagusiaren laurdenako ligaskaren hirugarren jardunaldiko lehen partida. Hemen Binaka txapela irabazitakoak bi pilotari dira. Asierrek biditu, Goñik hiru eta bat elkarrekin irabazi zuten. 13. tantoa gorrintzat. Asierrek txokoan Ñañakua eta tanto, lehen tanto da oso soluzioa egin dute Gonzalezek eta Goñik 9tik 21 joan dira. Eta orain Asierrek tantoia polita daramate, baina politarekin ez dute ezer egiten. Lehen urtutinak hauek 13 behar dituzte bata bestearen atzetik. Beste 9 behar. Beste 8. Asko ibiliek, belotoi. Asko ibili da, bai. González egerantzun dio boleaz sake horri atzera Otxando garro. Gora. Eta eskuinkada hori ederra izan da, asko osatu du eta bizi joa, baina gehiegi arrotu du. 22 eta 14 garaipen garbia. Oso garbia lortu dute urdinek eta González enatuak aipagarriak. Sakez eginak 6 ditu, baina beste 10 ere bai bakarra galdu eta ikuskizuna latza eman. Bai, lan aparta indi González, bi atzelarik ondo erantzun die, lan txukune indie. Eta aurren, eta partiduko aurren bakarrik ez, partiduko izarra, Sebastián Lizaso berriz. Gura ere dabilen lekuan bai, Bai, izarra hundidek. Sebastián González izan dek. Eta lanik aparta indi, bai, boteare oso ondondek, ondo lagundu zio pelota, harrigarriko izki boteare, eta geho bukatu erreztasun ikeragarrikin indik, eta gaur Sebastianek aspaldin ikusi duten partiduk honenetako bat ikusi zioat. Bueno, Sebastián Lizasori goraintziek, mungiatik, eta gaur hemengo protagonista harrapatu behar dugu, Sebastián González. Sebastián, zorionak, xapo. Xapo, hori frantzesa da ez? Eskerrik asko. Konpreintu duzu. Bale, eskerrik asko. Bueno, haze erakustaldi egin duzun. 16 tanto, Sakez 6, baina beste 10 ere bai. Bakarra galdu duzu. Aixe bukatu duztantoak, sekulako erakustaldia. Bai, esan, nago gogo askorikin ez, txapelketa honetako. Eta gauzak alde tristezkit ez, bai boleaz, bai botez, sakeak, ustut denak alde niola, eta datorren parte horietan ere gauz bera egiten duten. Bueno, 3 puntu bada zerbait, 3 partidutan lortzeko, lehenbiziko biak Barriolaikin, 3. hau Fernando Goñirekin, eta garrantzitsuena, zuzeu oso zentratuta gauzak ongi egiten egoki jokatzen ari zarela.
Ba, nik uste dut, niri kostatzen zaitela hori ez, igual egiten ditut izugarrizko partiduak eta ondokoa oso txara ez, eta hori ari naiz ikasten, eta uste dut panpirikin lan asko egiten ari gela, eta egia esan, tekniko aldeak eta sartzen ari dira ez, pixkanaka, eta hoxe ez, gaur ere uste dut nahiko polita egin dugula, eta uste dut atzean ere Ferrando Goñik partidu oso ona egin dula, ez zinez eta Barriola etxean, baina nik uste dut atzelari oso ona eduki dutela gaur ere. Bueno, horrek lasaitasuna ematen du, 3 puntu izateak. Bueno, nik uste dut hobeda 3 tanto izatea izinez birik ez, nik uste dut bainikan txapelketa luzea dagoela, eta beti onden dela alden tanto gehiena izatea lehen da bizitikan ez. Nik uste dut saiatuko geha ondoko partiduak ere irabaztea eta aberrian 5 puntu lortzen ditugun semifinaletan txartzeko. Eskerrik asko. Bai, zai. Sebastián Gonzálezen erakustaldia